Bueno, nik hasieratik entzun nuen duela, ez dakiz zenbat denbora da, hilabete edo hiru aste erakutsi zutela Arangurengo bailaran, bertakoei, aurkitu duten lekuko bertakoei, eta pentsatu nun, bueno, ba, entzun nun, gero planetarioan jarriko, bueno, arreta zehongo naiz, eta eren egun entzun nuen, eta ia, asmoa egin da neukan. Ez nekin hilara izango zuela bai, baina ez nekin ze ordutan eta bazpare gara izetorri naiz. No, baina gertutik ikusi eta horrek euskaldun ontzat esan nahi duena eta gure historiaren gauza garrantzitsu bat edo hasiera edo abia puntu bat edo... Ikat ikusteko historia eta historia. Bai, jakiteko pixkat Nafarroako historia. Ha, bueno, selfie bat eginen duzu edo... Ba, igual. Ez da berdina argazki baten edo irudi baten ikustea. Askoz beste sentimentu bada bertan ikustean. Iruditzen zait ezakit euskararen babesirako ba oso garrantzitsua dela aurkikuntza hau ta egongo diren urrengoak espero. Orduan horregatik etorri naiz ta bueno irakurri nuen hemen egongo zela ta gurasoekin etortzeko pues plan egin dugu. Sentsazio oso ona ematen dit. Dakit, euskara beti gure inguruan egon delaren ideia hori ba oso polita da niretzat. Oso txikia, baina ez decepzionatu. Aurkikuntza ikaragarria denez, ulertzen dut protegitu behar dela ikaragarri. Eta oso, oso gogor protegitu behar dela, eta ez bakarrik erakusketa, baina ematen duen ideia, ez, euskararen hori. Aurkikuntza hain ikaragarria. Ba, bueno, gertu dagoenez, ba, bueno, animatu gara ikustera, ze, bueno. Nola be, algo historikoa dela. Ikusi eta huelta.